Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Euskiak urtzen du goian, gailurretako elurra, uarkada jauzten ibarrera, geldi gaitza den oldarra. Gure baitan datza eguzkia, iluna eta izotza, urratu dezaken argia, urtuko duen bihotza. Bihotza bezain bero zabalik, besoak eta eskuak, gorririk ikus dezagun. Egunon, Laura. Egunon. Laura Perez, nola definituko zenuke zure burua? Zaila egiten zait neure burua definitzea, baino esango nuke pertsona ameslaria naizela, oso utopikoa, baino errealista ere, era berean, eta borrokalaria. Non sortua, non jaioa, ez dizut galdetuko noiz. Galde dezakezu eta gainera entzungo dizut. 1980 urtean jaio nintzen, 37 urte ditut beraz, abenduaren 23an egingo ditut 38, eta Bilbon sortu nintzen, ama bilbotarra delako, aita tuterakoa, baino 8 hilabetekin etorri ginen Iruñara, edo ekarri ninduten Iruñara, nik ez nuen deus erabaki, baina ordutik hemen bizi izan naiz eta oso gustoko dut Iruña, Nafarroa eta bere duen aniztasuna. Nongoa egiten duzu zure burua? Urte luzez Bilbokoan nintzela esaten nuen, agian kontra eramateko joera horregatik, baina orain Iruñakoa sentitzen naiz eta gaina Alde Zaharrekoa, eta, nafartarra. Beraz, Bilboko pixkoat utzi duzu eta ja Nafarra egin zara erabat. Batez ere gero Bilbora joaten nintzen bakoitzan galdu egiten nintzelako, baina egia esan hemen ere galdu egiten naiz. Oso despistatua naiz askotan eta beste gauzetan pentsatzen abilela, ez naiz nondik noan pentsatzen ari, baina hori bai edertasunara beti miresten. Alde batetik, beste alde batetik, zure haurzaroko lehendabiziko oroitzapena zein da? Lehendabiziko oroitzapena, baditut oso oroitzapen zaharrak. Eta badut bat bereziki nire gurasoek, esaten diatena, ezinezkoa dela hortaz oroitzea, baino konbentzituta nago eta gainera asmatu egiten dut, batez ere indartu egiten dudalako argazki batekin, oroitzapen hori. Eta bada, mejanan egindako argazki bat, nun hor agertzen naiz tomates, letxugaz, sandiaz eta meloiaz inguraturik, eta pepino batekin hor eskuan pospozik zen somatzen nuelako nire aitaren argazki horren prestakuntza eta horren atzan zegoen amodioa, eta orduan, hori da 8 hilabetekin izango nituen lehenengo oroitzapena. Zertan jolasten zinen? Alaba bakarra naiz, eta orduan askotan bakarka jolastu behar izaten nuen, marrazketak egiten, poesiak ere idaztea gustatzen zitzaidan, baino askotan irrati saioak egitea gustatzen zitzaidan. Nire aita beti egon izan da irratia entzuten, eta orduan kentzen izkion irratiak, alde batetik irrati bat jarri musikarekin, bestetik grabatu, eta orduan irratira deitzen zituzten pertson ezberdinak nintzen txistea kontatzeko, abesteko eta alakoetan. Eta dantzatza ere asko gustatzen zitzaidan. Eta orduan txikia zinenean zertan amesten zenuen edo haunditzekin zer izan nahi zenuen?
Ba, behitu, behin baino gehiagotan injustiziek asko haserretzen ninduten, eta beti ari nintzen esaten, eta hau aldatzeko ze egin behar da, ez? Eta hori galdetzen nuen bakoitzan, nire gurasoek esaten zidaten, bueno, ez dakit, zuzenbidea estudiatu, eta gero hori estudiatu izan nuen, eta, gero espero ez nuen zerbait izateko, ikasketak egin izan dituen, epaile izateko, beti ere legeei buelta emateko, zen legeak literaltasuna ezagutu behar da gero beste modu batez interpretatu ahal izateko, baina sukaldari ere izan nahi nuen, zen jatea asko gustatu izan zait beti. Orduan, zentuen hor, azkenian bokazio, zebala beharrez, ze ikasketa burutu dituzu? Zuzenbide, ikasi nuen, zuzenbidea, eta, horrek eman izan zidan bidaiatzeko aukera, Alemanian egin nuen urte batez Erasmusa, eta bertan beti esan izan dut, han ikasi izan nuela zuzenbidea ikasten. Ez bakarrik gauzak buruz ikasten, baizik eta legeen literaltasun eta interpretazio hori egin ahal izateko iturrira joaten eta zalantzan jartzen. Zen azken finean legeak botearen ahotsa dira, eta orduan beste batzuen interesak defendatu nahi direnean boterearen ahotsa zalantzan jarri behar da. Orduan, Llarenak emandako kakotxazten ertzen den jipoi hori ulertzen duzu, hango epaileek emandako jipoi hori? Hemen legeen ematen ari den interpretazioa guztiz kanpo dago, legearen kontrakoak dira askotan, eta legean besteak ez dut bat ere ongi ikusten, eta are gutxiago politikaren judizializazioa eta nola arazo politikoak konpontzeko epaileetara jo egite duten. Batez ere, ez dagoelako zuzenbide estatua bermaturik, botere banaketarik, eta ikusten dugu nola epaile gorenek alderdi importanteenek hautatze dituzten heinean, gero euren beso politikoa bilakatzen dira, eta ez dute juridikoki eta objektibitatez epaitzen. Horrekin ere ez dut zalantzan jarri nahi, beste epaile txikien objektibitatea eta lana, eta askok ongi egitu dute lan, baina epaile gorenek askotan beste interesen alde daude, eta egunero ikusten dugu hori. Eskolan bai txikia zinenean, eta bai gero helduagoa egin zinenean, eskoletako, batez ere eskoletako irakasleen, ze oroitzapena dituzu? Koloretan, xuribeltzean, baina, ze oroitzapena dituzu? Badut honekin oso historia polita eta tristea era berean, ze ni herri kastolan ikasi nuen, eta asko maitatzen nuen irakasle batekin topatu izan nintzen, Andoni Iribarren, gero oso ezaguna izan zen herri mugimenduetan, eta baita erraldoien konparsan egiten zuelako parte. Eta beti oroituko naiz, adio esan zidan egun hartaz, eskola uzten zuelako, ni negarrez bera paiazozko sudur batekin, eta ez nuen inoiz berriro berari buruz deus jakin, eta beti esaten nion neure buruari, egunen batean elkartuko gara eta eskertuko diot zenbateraino pertsona irudimentsua bilakatu ninduen egiten zituen jokoekin, bestelako modu batez gu ezituz, eta zein izan zen berri tristea jakin izan nuenean, ez bakarrik hil egin zela duela pare bat urte, baizik eta nire goiko bizilaguna zela, eta ni bera nire irakaslea zela jakin gabe. Eta horitziko dugu alde batera pixko bat, tristea da, berez historioa, baina nola bizi izan zenuen gero gazte garaia? Nahiko errebeldea nintzen, eta, esango nuke... Lana eman zenuen zure gurasoei horretan, edo ez? Ongi egi portatu nintzen urte luzez, eta iritsi zen momentu bat nun aitaren autoridadea ere kolokan jarri behar zen, eta orduan izan zen nerabe izan nintzenean, momentu bat nun
ikasketak utzi nahi nituen, eta beste gauzetan aritu, ez? Baina egia da bideratu egin nintzela berriro ere, eta esperientzia polita izan zela ere, azken finean, asko ikasi nuelako, eta salbatu ninduena beti ere izan zen ordurakten ere gurasoengandik jasotako afektibidade guzti hori, ez? Normala da eta adin horietan errebelde izatea, baina gero hartzen dugu berriro bide egokia. Bueno, eta rebelde izan zenean zer egin zenuen bada? A ber, kontatu diguzu pixkoa, pasadizoren bat balen bada, anedota moduan balen bada ere? Bueno, ezetzak ez nituen argudiorik gabe onartzen. Orduan, nik obeditzeko behar nituen argudioak ongi ulertu eta barneratu. Bestela, nahi nuena egiten nuen eta are gehiago gauza bat buruan sartzen zitzaidanean. Baina horrela anekdota moduan, nahi nuen Madrilera joan, besteak beste, rap kontzertu batera, eta ezetz esan zidatenez, garai hartan zeuden mugikorrik, ez ezer, eta izkutuan joan egin nintzen, Madrilgo toki ez izendagarriak direnak lo egin, eta, lagunekin. Beraz, hor dena den, noizbait esan zizuten, alaba bakarra zinela eta hori, mimatua zinela? Bai, baina alde batetik nire gurasoak oso zorrotz jokatu izan dute beti nirekin ere, baita modu askorekin, hala eta guztiz ere, mimoak eta bronkak ere eramaten dituen, nik neu bakarrik. Eta bezaletik, etxetik kanpo, ze adinekin? Independizatu edo gutxienez etxetik kanpo bizitzera joan zinen? Berez ekonomikoki independiente oso berandu independizatu nintzen. Egia da, 19 urterekin Alemaniara joan nintzela, gero bueltatu baino ikasketak amaitzerakoan 21 urtekin, 21 urte nituela, hasi nintzen oposizioak prestatzen, epai izateko, eta orduan etxean edo gurasoen menpe egon behar izan nuen hainbat urtez. Egia da ere, kanpora joaten nintzela ikasteko eta bakarrik egoteko eta bakarrik bizi nintzela, baino ekonomikoki gurasoen menpe. Orduan, ja nin neuk 23 urtekin izan nintzen independiente, 23 urtekin ez beranduago 25 urtekin edo. Nomada izan zara edo gustatu izan zaizu izatea? Nahiko nomada naiz oraindik ere. Nik uste dut legegintza honi esker, geratu izan naizela etxe berean 4 urtez, baina ordura arte 2 urtero aldatu etxe aldatzen nintzen, ez dakit zergatik banuen behar hori. Bai. Lana eta bizitza nola uztartzen dituzu? Lana egin bizitzeko, ala bizi lanerako? Niri gustatuko litzaidake lanaren bitartez realizatua sentitzea eta berez beti egin izan dut gustatzen zaidana eta orduan lan egitea ere oso gustoko dut. Abokatu bezala egiten nuenean lan, irakasle bezala egiten nuenean lan, maitatu izan dut egiten dudana, ez? Eta egun ere gustatzen zait egiten duguna, baino denbora librea eta aisialdia ere oso garrantzitsuak dira eta orduan erantzunik ez dut, ez dakit. Adina aintzina joan ahala bizitzarekiko izaten den ikuspegia aldatu egiten da? Bai, suposatzen dut guztiok evoluzionatu egiten dugula, ikuspegia aldatu egiten dela, baina, aldatu edo moldatu, esperientziaen ondorioz gauzak bestelako modu batez ikusi egiten dira, baina beti badago mantentzen den esentzia bat uste dut orduan. Normala denez, bizitza pasala
denboraz jabatu egiten zara, ordura arte agian ez ginen kontziente horrekin, ez? Eta orain 37 urtekin, hainbat gauza galdetzen dizkion nire buruari, zergatik ez ote ditudan egin, eta ea egingo ote ditudan. Baina, bueno... Lasaitu da, Laura Perez? Nahiko pertsona lasaia naiz, naiz eta bestelako irudi bat eman arren. Lasai, bueno, beti egongo naiz hor mugimenduan eta gauzak kuestionatzen, nik uste dut nire izaeraren parte dela ere. Batez goxe dira, bueno, ez gara gu asetuko, bat inon loturik deino, ez gara libre izango. Bueno, Laura, nola sortu zen zutan politikan sartzeko, politikari izan nahi zenuela, noiz eta nola sortu zen? Bueno, ni beti izan naiz politikan, bai ikastolan nengoenean, ja Sanduzela ikastolara joan nintzen, herri ikastola itxi izan zutenean, eta bertan bai D ereduan, nola G eredua zegoen eta G ereduan ijituak, ez? Eta oso lagun mina nuen Guadalupe ijitua, eta 13 urtekin, egun batetik bestera, ikasketak utzi behar izan zituen, eskondu izan zutelako. Eta orduan niri, bueno, horrek suposatu ninduen kriston, gauza larria, ez? Eta ja oso txikitatik ikasi izan nuen eta ikusi bizi nola segun eta non jaio zaren eta noren alaba zaren bide batzuk edo irtenbide batzuk dituzu bizitzan ala beste batzuk, ez? Eta ja ordutik izan nuen hartu nuen ezberdintasun horien, sozial ezberdintasun eta emakume izateagatik ematen daitezken ezberdintasun horien arteko kontzientzia. Bai, eta orduan nik uste dut ja ordutik oso pertsona parte hartzaile izan naiz beti, nik uste dut etxean alaba bakarra nintzen denean, gero kanpora ateratzen nintzen bakoitzean oso pozik nengoen jendearekin eta beti nahi nuen parte hartu. Gero ni nire gurasoak irakasle izan da, eramaten ninduten asteburutan, askotan, eskiatzera, mendira, eta nola gainotzekoek ezin zuten halakorik egin. Orduan, eskolako kontseiluan hautatua izan nintzen, ikasleen ordezkari, eta bertan gure lehenengo aldarrikapena zen haur guztiek elurretara joateko eskubidea eta, bueno... Ze adina zenuen, orduan? 12 urte. Gero institutuan ere egon nintzen kontseilari bezala, unibertsitatean, esan bezala beti egon naiz bai herri mugimenduetan eta espazio guztietan parte hartzen. Pertsonalki, alderdi baten antolakuntza barik, eta ja Podemos sortu zenean, hain heterodoxoa zen espazio horretan erosoago sentitzen nintzen zen. Beti begiratu izan dut helburuengan norekin begiratu baino lehen. Eta hor ikusi nuen lehenengo aldiz bertan parte hartzeko aukera interesgarria, hala proposatu ziatelako momentu erabakigarri batean. Nun babestu behar genuen Nafarroan Podemos Nafarroako erabakitzeko, defendatzeko eskubidea, eta PSN bat ez izatea, eta zesan nahi dut honekin, bazegoen Podemos ordura arte PSOEk egin izan zuen moduan, estatu mailan beste interesengatik Nafarroa sakrifikatzeko asmoa. Eta hori ekiditeko antolatu izan ginen
jende pertsona multzo handia eta oso modu zabalean, irekian, asanbladak antolatu genituen, dokumentu batzuk eztabaidatu eta ondoren eta azkenekoz, ni horren ordezkari izatea proposatu ninduten, baina hori pertsona azkeneko kontua zen, lehendabizi helburu politikoak, edukiak eta gero pertsona. Eta ibilaldi politiko guzi hori, abiatu zenetik pixko bat hor Podemosen sartu arte, zenbat urtetan garatu zen, eta baita ere ondoan edo ze jende, edo ze elkarte, ze talde, nola osatu zen? 2014an ja hasi zen Podemos Nafarroan antolatzen eta modu ireki batean egiten genuenez, oso jende anitza zetorren gura asanbladetara, migrante asko, haien lurraldeetako esperientziak kontatzen zizkigutenak eta oso interesgarriak gainera. Gero maila sozial eta esparru ideologiko ezberdinetatik etorri izan ziren, hurbildu izan ziren pertsona asko ere, eta oso momentu interesgarria izan zen, hori berreskuratu beharko genuke, berriro ere, ez bakarrik ilusioa pizteko, baizik eta aldaketak ez direlako benetazkoak izango jendearen laguntza eta babesa ez baldin badugu aldaketa hauek haratago bultzatu ahal izateko. Zen erakundek badituzte euren mugak eta muga horiek gainditzeko herri mugimenduek bultzatuta eman behar dira. Dena den, Podemosen azken bolada honetan gora bera handiak izan dituzte, iskanbilak ere bai, horrek ez du, nolabait ere puskatu ez balen bada ere gutxienez indar guzi hori galduaraziko? Bai, noski baietz. Tamalez Podemos aldugu puskatuta dago. Guk esaten dugu eufemistikoki barne krisia deitu izan zaiola, baina horratzean dauden motivazioak oso politikoak dira. Askok nahi genuen akordio programatikoaren interpretazioan haratago joan ahal izatea, eta aldez aurretik ezinezkoa zela ez genuen onartu nahi, gauzak beste modu batez egin ahal izateko, eta gizartean sortutako espektaktiba horiei erantzuna eman ahal izateko. Asko harritu izan hauen gauza izan da, nola politikan askotan gauza bat esan eta gero beste gauza bat egiten den. Eta batzuek ez genuen hori onartu nahi. Orduan, orain, nire iritziz beti ere, nire aburuz, geratu den Podemosa, bada oso Podemos dosila, bere egunean gobernatu nahi zuena, baina aukera hori ez genuen, bakarrik karguak eskaintzen zizkiguten ardura politikorik gabe, benetazko ardura politikorik gabe, gu horri ezetz esan genion, baina batzuek hori onartzekotan zeuden, eta horiek izan dira, egun geratu izan direnak. Eta orduan ikusiko dugu zen, badago bai Nafarroan, Geroa Baiko gobernuari segidismoa egin izan diotenak, eta estatu mailan PSOEko gobernuari segidismoa egin izan diotenak. Eta horren aurrean batzuk esaten genuen benetazko aldaketak sakonagoak izan ahal izateko, behar genuela batzutan bagian edo kanpotik bultzatu, exigenteagoak izan ahal izateko, eta batez ere gauzak, zen guk leialtasunez jokatu izan dugu beti, baina guk esaten genuena zen azken finean gauzak egin ezin direnean zergaitiak azaldu behar direla. Eta tamalez, askotan gauzak ez dira argi eta garbi adierazi, eta ez zaio jendarteari adierazten zenbateraino mugatuak gauden gauzak aurrera eraman ahal izateko, eta zenbateraino erakundeetan benetazko arazoak ezin diren konpondu eta benetazko erabakiak ez diren hor hartzen. Beraz, jueza izan nahi zenuen laik abogatua zara, jueza izan nahi zenuen laik barrutik legeak aldatzeko bidezkoa da?
Mugak daude, baina nik posible dela pentsatzen dut oraindik ere. Behar dira ordezkari ausartak, haratago joan ahal izateko, eta beti ere, lehen esan bezala, herri mugimenduen eta jendartearen babesa. Baina, klaro, batzutan, etzaile gauzak ongi informatzen, edabideek atzetik badituzte euren interesak eta euren botere ekonomikoak, eta askotan ere ikusten dugu nola eztabaidak ez diren ez datuekin ematen, ez objektiboki, baizik eta eguneroko iskanbilak sortzen dira, eta benetazko arazoi buruz ez da hitz egiten ari. Eta horren aurrean, zailtasun asko ikuste ditugu gizarte kontziente bat eraiki ahal izateko. Zu Alemanian egon zinela, Alemanian juezak eta pixko bat beste modu batera antolatuak daudela, ulertzen dut? Bertan zuzenbidea ikasi nuen, estudiatzen, eta Alemaniako tradizioa askoz praktikoagoa da. Hemen askotan zuzenbidea irakasten denean dena buruz eta gauzak zalantzan jarri gabe. Tradizioak oso ezberdinak dira eta ikuspuntu hortatik Alemanian bestelako modu batez ikusten zen eta irakasten ziren gauzak praktikotasunez eta ez bakarrik teorian oinarrituta. Erran daiteke, judikaturan toki guztietan bezala ideologia badagoela, batzuk idea batzuk izango dituzte, beste batzuk, baina hala eta guztiz ere oso harritzeko modukoa da, zenbait gauzetan mintzat, oso tinko, oso zuhur, denak berdin da, erran daiteke askatasun aldeko juez bat, edo erabat eskuin muturreko juez bat ikusi. Hori zergatik gertatzen da? Lehen esan dut legeak ideologikoak direla eta interpretazioa askoz ideologikoagoa. Esan nahi dut, ideologia mundua ulertzeko eta interpretatzeko modua baldin bada, epaileak pertsonak diren heinean haien ikuspuntutik interpretatuko dituzte legeak, eta batzutan, batez ere estatu mailan gure historian eman izan den edo 78. urtean sortutako erregimenaren ondoren ez zelako benetako aldaketarik egin, ez botere judizialean, ez botere militarrean, ejertzitoan, ez da botere politikoan ere eta are gutxiago botere ekonomikoan. Orduan, oraindik ere egun epai asko beste mentalitate batekin jokatzu dute, eta ez baldin badira neurri juridikoak ipintzen hori ekiditeko, ez dugu benetazko botere banaketarik izango, eta hori ikusten dugu, baina oso eredugarria da nola auzitegi konstituzionalak berak ere, 12 pertsona horiek nola aukeratzen diren, nola diren hautatuak konstituzioaren arabera. 4 aukeratzen ditu kongresuak, bertan dauden bipartidismoaren gehiengoarekin, beste 4 senatuan, eta beste 4 gobernuak zuzenean, eta beste 2 Consejo General del Poder Judicial berriro ere gehiengo hoiekin aukeratuak izan direnak. Eta 12 pertsonek bakarrik jartzen dira, Katalunian hartu diren erabakien gainetik, Kataluniako estatutuarekin ikusi genuen bezala, nola prozedura guztiak eraman izan ondoren eta erreferenduma egin izan ondoren konstituzionalak bertan bera utzi zuen Kataluniako estatutua, baina hemengo legeak ere ez da herrien soberanosuna bermatzen eta botereak herriak bultzatzen baldin badu edo herritik baldin badator, zergatik ez eskaini herriari esparru guztietan eta maila guztietan erabakitzeko eskubidea demokrazia batean baldin bagaude. Orduan, ikasi dudan beste zerbait izan da, boterea kolokan jartzea ez dela batere erosoa, eta boterea
erosten ez zaituenean, suntzitu egiten zaituela. Bueno, eta pixko bat egin duzun ibilbidea, kontutan hartu dut bai, arlo profesionalean, orain dut alde batetik eta beste aldetik arlo politikoan, ze valorazio, ze sensazio dituzu orain arte? Bueno, baditut sentsazio pixka bat kontra esan asko sortarazi dizkit politikan egoteak. Alde batetik, erakundeetatik hainbat aldaketa eman zitezkela uste nuelako. Eta konturatu izan naiz zenbateraino zaila den erakunde hauekin gauzak aldatzea. Guk erakundeak aldatu nahi genituen, erakundeak eraldatu, eta aitortu beharra dago ez dugula lortu, behintzat hori bai erakundek ez gaituztegu aldatu. Baina horren presioa ere ordaindu izan dugu. Berdin egingo zenuke? Egin duzuna berdin egingo zenuke? Bai, gauza garrantzitsunetan berriro egingo nuke, amaiera zein den jakinda ere eta zein gogorra izan den jakinda ere, nola nire irudiarekin jokatu izan den, nolako alineatu nauten, nola zigortua izan naiz, baina berriro egingo nuke, eta gainera harro sentitzen naiz beregunean defendatu genuen proiektu horrekin. Hau da, Nafarroan erabakitzeko eskubidea defendatu genuelako. Esan beharra dago ere Madrilgo zuzendaritzari esan geniola hemen Podemos bezala aurkeztuko zela, zen haiek nahi zuten marka zuri batekin geure burua aurkeztu izana, batez ere abertzaleekin itunetara iristekotan horrek suposa zezaken estatu mailan ondorioengatik, eta guk ezetz esan genuen Podemos bezala aurkeztuko ginela, eta ezin dugu ahaztu Nafarroako aldaketa posible izan zela Podemos indartsu batekin, baina batez ere 300 botogatik. Bueno, atzerriko botoa kontutan hartzen baldin badugu 154 botogatik. Ciudadanos hartu jaso ez zituenak, geroa bairen alde, eta orduan ez genituen 25 parlamentari izan, eta gure 7 parlamentariek oso garrantzitsuak izan ziren hortarako, eta orduan oinarriek, Nafarroako oinarriek izan zuten determinazioa, eta batzuk aurpegia jarri genuen arren, oinarrien babesa izan zelako izan zen, lako gauzak erabakigarriak izan ziren egun aldaketa izateko. Eta orai, zertan zabiltza? Ze proiektuetan zabiltza momentu honetan? Legebiltzarrean milaka proiektu ditugu, egunerokoan lan ikaragarria egiten dugu. Alde batetik ari gara biktima, funtzionario eta muturreko eskuinarren legea konstituzionalak bertan bera utzi zuena, ari gara moldatzen berriro aurrera atera izateko, berdintasunaren legearekin ari gara ere, kontsulta eta jendartearen parte hartzearen legea aurrera eramateko ere, hortan ari gara, aurrekontuekin, eta laster aurkeztuko ditugu auditoriaren inguruan egindako konklusioak. Eta gustatuko litzaiguke gobernutik bankuei zor ez dieguna behintzat edo gehiago ordaindu izan zaien kantitate horiek Nafarroako gobernuak eskatzea, kita bat negoziatzea beharrezkoa baldin bada ere, eta jendartearen eskubideak bermatzea, zen azken finean gero dirua falta zaigu bestelako politikak egiteko, eta horren aurrean guk uste dugu botere demokratikoak botere ekonomikoen gainetik egon behar duela, eta hala jarri beharko litzatekeela balioan. Bestalde, orain ere nahiko genuke parlamentuan
errege Juan Carlos lehenengoa izandako erregea ikertu, eta hortarako ikerketa batzordea ari gara eskatzen, ez bakarrik egindakoa ikertzeko eta egia ezagutzeko aukera izateko, baizik eta Nafarroak dituen kompetentziak defendatzeko. Bai hori egiteko, nola konstituzionalera eraman ahal izateko erregearen ukiezintasun hori agian ez litzatekeela zertan onartu beharko, azken finean ukiezintasuna konstituzioak ezartzen duelako, baino aurreko erregeak ez zuen inoiz konstituzioa zin egin, eta Frankok izendatu zuenez gero, bere garaian, eztabaida bat egon zen horren inguruan, eta beraz, estatu buru izan den erregea ez bakarrik simbolikoki, baizik eta juridikoki ere kolokan jarri nahiko genuke. Zergatik, konstituzio honekin batera, egun dugun konstituzioarekin, ez direlako ez bakarrik erregea nahi dugun ala ez digutelako galdetu nahi, baizik eta Katalunian ere erabakitzeko eskubidea ezaielako eskaini nahi, ezta pentsionistek egiten ari dituzten aldarrikapenak, nola feministek egiten ari diren aldarrikapenak, hau da eskubide sozialak, oinarrizko eskubideak izatea eskatzen denean, eta estatuari, administrazio publikoei bermatzeko eskatzen zaienean, hori aldatzeko konstituzioak berak ezartzen dituen prozedurak blindatuak daude. Orduan, konstituzio honekin benetazko demokrazian sakondu ezin baldin badugu, nahiko genuke, Nafarroatik, zergatik ez, konstituzio hau, 78. Urtean onartutako konstituzioa eta buru izan zen erregea kolokan jarri. Eta ibilbidea ikusten diozue, beste indarrak nahi dut bai Nafarroan eta bai estatu mailan, nola ikusten duzue oraindik luzerako dagoela pixkat momentu honetan kontzientzia sortzen ari zarete horrekin? Estatu mailan, kongresuan ez dute posible izango, ez bakarrik mailak PSOE, Ciudadanos eta Alderdi Popularrarekin ezezkoa jada eman izan dutelako, baizik eta osoko bilkuran PSOEren botoak beharko lituzketelako eta ez dituzte. Ez dute PSOEren babesa berriro ere monarkia salbatzera datorren alderdia. Baina Nafarroan bai, geroa bai, izquierda-esquerra bildu eta ahal dugu orain bai aldetik babesa izango bagenu, hemen bai hemen sortu daiteke, eratu daiteke ikerketa batzordea, eta alde hortatik uste dugu badugula ardura ikaragarria. Ez bakarrik Nafarroatik ere koroa ordaintzen dugulako, ez bakarrik egia ezagutzeko eskubidea dugulako eta impunitatea, urte luzez eman izan den impunitatea eztabaidagarria delako, baizik eta estatu mailan eta gainotzeko lurraldetan ere guri begira egon daitezkelako, azken finean bagarelako PSOEren esku ez gauden lurralde bakarra. Bueno, erran behar, zutzu ikusten ari garela zertan buru belarri sartua zauden, eta gerora begira, nola aurreikusten duzu zure burua? Bueno, lasaiago, ziurazki. Eta betiko moduan, beti egon naiz gauza askotan inplikatuta, nire gizartearekin konprometitua, eta hortan jarraituko dut. Berdin zait nondik eta nola, bai abokatu bezala, bai irakasle bezala, bai irakasle konprometitua.
Laura, galdera hau ere egiten dizut, pentsatzen dut zer erango duzun agia, baina gizartearekin konpromesua behar da, konprometitu behar dugu. Bai, argi dago beharko genukela guztiok konprometituak egotea, zen norberak bere tokitik eta alduen heinean pizkatxo bat ekarpen guzti horiek beharrezkoak eta nik uste derrigorrezkoak dira. Aldatu da, zure ustez, gizartea konpromesuaren lekiko, batez ere zu gaztea zinenetik edo aurra zinenetik oraira? Bai, gauza asko aldatu dira eta aldatzen ari dira, eta naiz eta beti haratago joateko asmoa izan, kontutan hartu behar dugu nondik gatozen eta zein garrantzitsua izan den, batez ere gobernu aldaketarekin, UPN, PSN eta PPek orain arte Nafarroan ematen ziren politika gris horiek atzera utzi izana, eta zein garrantzitsua den etorkizunera begira berriro ez bueltatzea. Natura zaintzen dugu? Ez bezain beste, inondik inora, ez daude gobernuen konpromisurik, eta orain berriro ere konpromesu horiek derrigorrezkoak diren heinean aldaketa klimatikoa ja hor dagoelako, egin nahi dutena da kapitalismo berde batean bilakatu eta kontutan hartu gabe sistema honekin ez dela bizitza eta ingurunea ez dela sustenagarria. Bidaiatzea, gustukoa duzu? Bai, baino nahi nukena, baina askoz gutxiago bidaiatzen dut. Orduan, Baina gustukoa bai, ez? Bai. Eta nora bidaiatuko zinuke gustora, momentu honetan adibidez? Udaran, azkenan ez nuen burutu, baina baneukan Kretara joateko asmoa. Nahiko nuke Grezia ezagutu, zeren, Bilbon sortua, baina badirudi nire gurasoek Greziatik ekarri omen nindutela eta gustatuko litzaidake baita Greziako mitologia asko gustatzen zaidanez, Grezia ezagutu eta batez ere Kretako laberintoa, Minotauraren laberintoa, eta Ikaroren hegalekin eguzki bila joatea, baina erori gabe. Orduan, ametsa hor dago eta agian beteko duzu amets hori, ez? Bai. Eta egun bateko ateraldietan, mendia ala hondartza, beti erraten duguna? Biak, udaran hondartza, orain mendira joango nintzateke, eta, biak. Ze hondartza, ze mendi gustuko dituzu, edo pixko bat... Iparralde asko gustatzen zait, lagunak bertan ditut, eta askotan joaten naiz hauek bisitan. Eta gero mendira, eskiatzea gustatzen zait asko. Aspaldian ez dudala lehen joaten nintzen inean joaterik, batez ere, ekonomikoki emantzipatu nintzenetik orduan jabetu nintzen zenbateraino garestia zen. Baina, alako gustoko ditut. Hiria ala herria? Nahiko urbanita naiz, berez. Baina herrien misterioak eta ere asko gustatzen zaizkit, eta batez ere naiz eta hirian bizi, alde zaharrean bizi naiz, eta herri txikitxo batean bezala sentitzen naiz. Auzokideekin harremana izatea asko gustatzen zait eta elkarren arteko harremana ere. Herri txikia, herria handia? Hiria baldin bada txikia eta herria baldin bada handia. Mitozalea zara? Segun eta mito ez... Miresten duzu norbait? Bai, baina beti pertsona den aldea gustatzen zait. Hau da, pertsonen akatsak eta virtudeak kontutan izan da eta guztiok garela suntxikorrak. Arrunta gara nahi dut, normalak ez da, azken finean. Eta nori gustatu izango zitzaizun agian, naiz ez mitozalea izan, ezagutu edo elkarrizketatu edo solasaldi bat izan? Behitu, azken aldi honetan, ari gara Julia Álvarez Rezanoren memoria berreskuratzen,
Eta, bueno, bere biografia irakurtzen ari naiz, bere bizitzari buruz, eta amankomunean gauza asko ditugula konturatu naiz, eta badut hor konexio bat. Julia Álvarez izan zen emakume errepublikarra, Mexikon erbestean hil egin zena, bere alderditik sozialistek kanporatu izan zuten, batez ere negrinen tesiak eta gerrate zibilan erresistitu behar zela defendatzeagatik, alderdikoek euren kanporatu izan zuten, eta bazen feminista, maistra eta abokatua ere. Bizitokiak eman dezake bizi poza? Nik uste dut baietz. Eroso sentitzearekin, non gauden eroso sentitzearekin beharrezkoa da, baino norberarekin, bere buruarekin ongi egotea da garrantzitsuena. Lasai eta ongi egoteko orain arte sekretu zenuen tokiren bat? Ilargi gorria ateratzen ikus daitekeen edozein tokian egongo nintzateke gustora. Irakurtzeko edo irakurri duzun liburu bat? Asko aipa genitzazken, baino aspaldin irakurri zenuen bat aipatuko dut, eta da Corazón helado, de Almudena Grandesen El corazón helado. Abesti bat? Laboaren martxa baten lehen notak, asko gustatzen zait abesti hau. Filma bat o film? Bueno, filma beti argi izan dut, eta sinema asko gustatzen zait, asko aipatzen ahal nituen, baino bat izan da nire filma, garrantzitsuena, eta da Novecento, Bertolucciren Novecento filma. Herrietan edo hirietan elkarren arteko harremanak iduritzen zaitzu ongi zainduak direla, ongi eramaten direla? Bueno, auzolana oso nafarra den zerbait da, eta gu gure auzoan uste dut badagoela hor mugimendu interesgarria, baina beste herritan egiten denaz ezin dut gehiegi hitz egin, baina nik uste dut hemen Nafarroan ohitura hori badugula eta mantentzen dugula. Eta harreman pertsonaletan? Harreman pertsonaletan denetarik dago, pertsonen arabera, niri argia izatea gustatzen zait, eta askotan pertsonekiko harremanetan ez dakit ongi egoteko joera izate dut, eta norbaitekin ongi konpotzen ez baldin manaiz, segingo diogu. Laura Pérez 3 hitzetan? Laura Pérez Ruano, ez dakit. Alaitasuna guztiontzat desiatuko nuke. Ez dakit. Zaila da galdera hori 3 hitzetan. Lehen esan dut ametslaria naizela, utopikoa eta errealista, baina 3 hitzetan ezinezkoa egiten zait. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.